Kaixo lagunok, hemen gaude, gaur, Garaibar, Garrango baiara, berriz, eta gutxi gora bera, 75 izan ditu. Eta, goazen, goizara. Ura, txakata. Ardik ere gustora ikaragarri. Hau, bertako apezetxea da. Eta hemen olioak. Están bonitas, Solo tres. Sí, baina. Ara. Hemen frontoia ederra dau, herrin. Frontoia ederra, San Miguel frontoia. 1948koa. Hau pelotari herria da. Hemen pelotari bikainak sortu dira. Garabarko Eliz atarian gaude. Hemen 8. mendekoa. Por lo visto bestea zaharra egon behar zen Kanposantu ondoan. Adien dago, derra, dorre derra, eta baita ere atrioa, derra, atxunak egoteko hemen, ez aurretik. Jolasean. Mentxe. Hemengo erretabloak 16. mendekoak dire. Orduan, akaso elementu batzuk gero modernoagoak dira, baina berez erretabloak 16. mendekoak. Hemen dugu nagusia San Migueli dedikatutakoa, bertako zaindariari. Eta hortxe daute goien Santo Kristoa, eta gero lau irudi. Lau irudi ditu, oaintxe gertuagotik ikusiko ditugunak. Hemen San Jose dugu, umearekin, hortxe Ama Virginia Dolorosa, hemen guardako aingerua, eta gure San Francisco Xavier, hau esek dauzkagu retablo nagusian. Hemen txede sagrarioa oso modernoa da. Hemen 16. mendeko beste retablo bat, eta bertan San Ramon Nonato dugu goian, eta behian Ama Virginia Errosariokoa, eta ja moderno bat. Baita ere zeruetara jasoa, Maria. Hemen Jesus eta Mariaren bihotzak, eta goian San Miguelen oso irudi polit bat. Hemen Jesusen bihotza, eta Santa Barbararen irudia, eta beste 16. mendeko erretabloa. Eta Santa Barbaren gainean Santa Lucia dugu, bi begik, platertxo baten ditula, eta palma adarra eskutan. Artzaionaren bitrina bat, bidriera bat, eta gero hementxe euskaraz jarria jauna. Hemen nago, atozte gurtzaileak, gurtu dezagun Jesus eroslea, adorazio noturnako olakon bateko saldik. Kalbario ederrak ere baditu, Eliza handi xamarra dugu, pulpitua ederki konserbatzen da, doktore konserbatzen da pulpitoa. Eta pulpitoan zoragarria San Miguel, jendean ikuspegitik zoragarria. Beste imagina eukaristikoak. Jangoikoaren bildotsa, munduko pekatuak kentzen dituna. Gurtu dezagun, gurtua izan bedi aldareko sakramentu santua. Eta ostia deun eta garbia. Eta han atzean, nik esango nuke dela pelikano bat, ezta? Hor pelikano baten bidriera. Oso esan genezake, bai. Eta gero hemen lau evangelistak baita ere bidrieratan. Eguzkiak ez digu ongi ikustea, o behintzat ekideten digu ongi ikustea, baina behintzat oso eliz eukaristikoa dugu, hau, Barabarkoa.
Joamari bertako apeza, azkeneko urte pilo egarrean. Kursoko bilaun. Aikoa. Bi siakoak. O tafalikoak. Etxe edarrak hemen ere. Usoa. Onatx, kanpo santua hemen errezatuko dugu. Besteak beste, Don Miguel Azpiroz. Hainbeste hamarkadetan San Miguel herririk herri eraman zuena, bertako semea. 81 urte zitula hil zen, ostegun santu egunez. Gero lurperatu ginen ostira santun, eta bere aldeko hileta elizkizunak Pazko igande atxalden San Miguel jaisten den egun berean. Oso goza politia izan duzen ure. Unkigarria. Egizozu Maria, bogatik egu, eriotzak orduan, ez gaitezen galdu, eriotzak orduan, ez gaitezen galdu. Muy bien. Oso biste politek ditu, Barabarrek. Eta, agur, besterik gabe, hor San Miguelerako bidea irekita, irekita dago. Beraz, bueno, ondo segi. Ederki.